Eta zuk ikusi zendu zen abioiak etorten? Ikusi eskaini zen ba, sartzen gainen, zeri, kortak, hemen kortak eta kortak ba, bezien zera gazkak, zemento oskuek, gogorrak eta antxe sartu eta antxe salbakoarien bilurregaz gordetan, ote gainen, da refugzue sartzen gainen gabez, loiken ara. Zer gabez etorretik ziren, gabez da harrepetan motzuen. Zenbat etorten ziren, zenbat... Abioiek, ba, 2 ero, 3 ero, 4 biguel, da hileran bat dara. Eta fabriketako sirenek ezeuren abizetan, sirenaren batek edo... Ba, etxea bien, sireni jota bien. Ba, badatoz. Ontxe badatoz, da dana bilurre. Da orduen danak refugiora. Bai, refugiora. Ba, alantxekin, ne. Eta gerra ostea, gogorra izen zen? Gerra ostea, ba, egozan, gozi ez, baina, bai, bastante. Hemen ongoinan amizte denpora, bezerrin barik, soluetan da geldi, da, egozan apurre, txalak eta topeta bizen akortan, kompaini hemen ogozan, eta izan denpora nagoen ziren, 3 hilabetien erogizio nongo ziren igul. Da, esan falta hemen, ez ebizkeinu falta. Eurek pasarretxetan topeta biena, ero txarretxe, ero txala, iltzea bien, da eurek perpata bien, ba soldo huria jaten amotoko, tegun ginen orduen elegante. Baina gero, ez ebez etxien, ez ebez, da ni akortan, ni 6 urte, 7 urte, 7 itxeko. Amagaz, Gernikaraino astu hartu, da gure tiun etxera, da basarritxeti basarrire horro minotik ez da, basarrire, babia erosten, diru ukieuen amak, baina ezeuen, ezein gainun zuten, da jaten zertzeko, astu egaz, astotzalan sartu nik ama eurrutik eta topo gainun, babie, bastante topo kerre gainun itxera, baina gozi egozan. Da gero, hogei jebe, errazenamentu namotozkuen, eta biran, panaderizia egon zan lekuen, da jute zan lehenko zue, hor bizizana, hil zan gero gerran hil zan, elgetan hil zan, kainonozo batek jota hil zan. Da, egon zan hemen, da, ekartozkuen hogei je, errazenamentuke, kolango ze txusko txuek, baina kopa bitzen, hemen gure lehenko zuek, ekarri hori, da gozien ba humie, zazpeili beteko jabizu gozan, da bari behamonen bierrez ni eta ba sopak ero zozer, da, ekarri itxi eskatzien arrebari zuen ganien, da, ati itxitxe giltzeraz, hartu ustezen humie gaztu ustezen gaztiuek, da, mentanatik sartu akullue, eta akullu bakizu zertan puntie, akullu gana hori sartzeko, da, alegaz sartu, mentanatik, da, mentanak gradak azon ziren orduen, baina tapak kendute, da, hola sartu, zera, akullu kusku hori, atarata, amak eta birrien zozerritzen da, hogei desaparazio dute, gozi egon zan da,